behar, baina, bueno, formala egitea dagokit, eta hemen dugu Dani Fano, komikigile eta Xabiroi aldizkariaren zuzendaria, Unai Iturriaga bertsolaria, eta Alex Sanbi marrazkilaria. Gaurkoan aurkeztera gatozena da, Unaik eta Alexek elkarlanean egindako aurresoetakoa, Parisi datorren artista, eta Xabiroirekin argitaratuko dugun 11. albuna da. Edukiaz eta kalidadeaz eta ez du naiz arituko, beraiek arituko dira horretaz, bakarrik azpimarratu, guretzat ikastolen elkartearentzat ohore handia dela Xabiroi argitaratzen hastea, edo egitasmoa bultzatu izana, ja 13 urtez. Duela 13 urte sortu zen, eta abenduan 50. alea argitaratuko da. Abenduko alea izango du hori, 50. Eta, bueno, zenbakietan hasita, 50. alea, 13 urte eta 13.000 etxetara iristen da. Beraz, arro emaitzarekin, arro kopuruekin eta arro ekimen honek lortu duenarekin, eta da, goi mailako komiki gintza, euskararen munduari eskaintzea. Eta besterik ez, alboan ditugunak urte luzez gurekin arituko direlakoan, gu ondoan izango zertuzugu, orduan. Hau da, gure errepikapen bakarra. Orain arte, 11 beste 10 albumak ezberdinak izan dira, gai ezberdinak, personaje ezberdinak. Baina aurrezetakoa errepikatzen dugu. Hau da, aurrezetakoaren 2. albuma. Eta zergatik, bueno, aurrezetakoa etorri zen gure etxera, nik uste 2007an. Eta hasieran The Godfatherren parodia bat izan zena, edo parodia bezala sortu zena, nik Unai entzuna diot, eta ados nago berarekin, orain ja bere bizitzea propio hartu du, eta bihurtu da gure aurrezetakoa. Eta aurrezetakoaren muinean edo mamilan zera dago, ez? Aurren mundutik helduen munduaren kritika bat, ez? Xabiroin zerbaitetan saiatzen bagea, zerbait benetazkoa eta gure irakurleak, gazte diren irakurleak ergailtzat ez hartzea. Orduan, egiazko zerbait eman behar gezu. Eta nik uste aurbezuetaka horren funtsa dela, ez? Gaur egun inguratzen gaituzten arazo politiko, sozial guztiak hemen dute beren isla, humorearen aldetik jorratuta, baina baita ere oso egiazko eta benetazkoa. Horregatik, nik gaur egun, aspaldi, nik uste aurrezetoka izan dela Xabiroiren ikur. Gure ikurra zen arrain hori, Astaroto hori inoiz ez digula bolarik eman, ez dugu historiarik egin arrainarekin, baina nik uste HB dela aurrezetakoa dela gure Xabiroia. Gure ikono eta gure aldarri. Orduan, baina, ez dakit gogoan dezuten HB-ren lehenengo albuma, baina oso kinkalarrian, utzi genuen HB, iesi bere lagunak traizionatzeko zorian, orduan, orain, esplikatuko dugu Unaik zer egin duen, nola leheneratu den, edo zer berri dugun. Egia da kinkalarrian utzi genuen aurrekoan gure aurbesoetakoa, batetik album bat amaitzeko modu bat bazelako, baina beste batetik uste dut Alex eta biok ere nahiko kinkalarrian geundela personaiarekin. Orduko hartan uste dut 2015an argitaratu zela, 2007-2015 arteko historien aukeraketa bat bildu genuen, eta uste dut gu biok ere personaiarekin halako borroka bat bagenuela, eta horregatik kinkalarri horretan utzi bagenuen izan zen eskinerako ausartu akabatzera.
denborarekin erabaki genuen ezetz, merezi zuela bizirik irautea. Eta erabaki horren ostetiko historiak dira hemen bilduta daudenak, ezta? Danik esan duen moduan, nik uste dut oroar historia oso parodikoa dela, ezta? Aurbesoetako arena, baina hasieran behar bada evidentegoa da zen, bori de Godfatherren referentzi horiek, zeran mantxetan bertan eta gainagerikoa direnak, ezta? Eta bere personaia ere, nolabait ere, mafiosoaren parodia hori, eta litxarrerien jauna zeukan azpititulua ere. Eta bai, bizitza propio hartu du, eta historio batek bestera darama, eta batek behartzen du, nahiz eta nik uste historiak modu autonomoan irakurri daitezkela, berari dagokionez, bere egoerari dagokionez, protagonistari dagokionez, historio batek bai baldintzatzen du horrengoan onazten duen, gutxi gora bera. Eta orduan hau da itzulera baten historia. Aristi datorren artista da, aurreko albunaren amaieran, zera Bogart eta Bermanen dialogo famatu hori parodiatuz, Paris geratzen zitzaiela horrela utzi genituen, eta Parisen hasten da orain albuman. Eta handik dator eta berregin behar du bere bizitza berriz ere aurren mundu fantastiko horretan, traidorea izatearen akusazio hori hor dagoela beti, eta batez ere bitarteko hori gabe. Eta gure aurbesoetakoa, hauxe da aurbesoetako bat ohituta dagoena beti esne mamitan bizitzera, eta ez bera kurrukatzera ez da. Eta historio honetan bintzat hortik hasten da, abiatzen da behetik, eta jakina, bere guru bat eta bakarrak gora iristea da. Baina bidea zaila da, eta batez ere bera bezalako haur, edo persona, nola esango, balorerik gabeko printzipioetara iritsi esten haur bat izan da ez da. Eta orduan hori kontatzen du, nik ez dakit hemen referentzia honek balioko lukeen, baina daniri komentatu nion, bazela ni aurra nintzenean, gutxi ikusi eta gutxiago ulertzen nuen serie bat telebista Espainiarrean zela Kaida Perrin, ez da. Eta ez dakit zergatik, hori etortze zitzaidan hemen bilduta dagoena, izenburuak dioena, ez behar bada, barruan dagoena. Ez da, nik uste dut, erabat bestelako humorea dela. Eta hori da kontatzen dena, bestalde, beti gauza hauek esaten ditugu, ez da, baina, guretzako ere kristono horea dela eta plazar badala, Xabiroin kolaboratzen dugun moduan, askatasun osoz, proposatzen duguna beti doa aurrera, eta horregatik daude hemen behar bada tematika batzuk edo seguru asko adin horretara bideratutako beste toki batzuetan onartuko lituzketenak. Ez agerian ezer esango nuke, asmoa da behintzat beti historioa gaztetxo batek irakurri alizatea eta heldu batek behar bada batzuk geruza batzuk galduko dituzte, beste batzuk harrapatuko dituzte, baina beti azpian dago gaur egungo errealitatearen parodia hori, ez da. Eta gero ni horretan ez dakit den bertzotatik datorren zerbait den edo bestela nola nire garaiaren seme naizen, zera dago, reziklaje asko dago. Nire eragin guztiak, zinea oso presente dago, beste komiki batzuk, referentziaz josita dago komikia niri gustatzen zait, beste komikietan ere gauza horiek aurkitzea, ematen duelako, autoreari buruzko pista batzuk, eta nik uste dut horrekin aldez asko mareatzen dudala askotan, ez da? Hemen jarri hau, eta serie hau, eta atzean poster hau agertu behar da, eta hau izango da ez dakin horren karikatura antzeko bat, baina nik uste dut dela bide bat, beste irakurketa bat, edo beste geruza bat gehiago emateko hain histori, ez da, esan berez, akziozko histori, simple batzuk direnek.
Eta hoxe oso pozik, bigarren lehenengo albuma argitaratzeko 8 urte behar izan genituen, eta bigarreneako 3. Bai. Ez dakit, 2 urte barru, berrez hemen egongo gara, behar bada. Uste diruko neurri hori, Bai ez? bai, ondo dagoela, azkarrago azten magea... Eta, bueno, orain ere egia esan, horregatik utzi dugu berrez ere gure Orbesoetakoa, hor nonbait. Eta kasu honetan ez dut uste benetan akabatzeko gogorik genukanik. Baina ez dakigu zer egingo dugun. Egia da, helduen mundu honek, gure mundu honek beti ematen duela bidea, parodiarako, kritikarako, eta gero ere emango duela, beraz. Imaginatzen dugu HB bide luzea eduki dezakegu.